Baina noiztik aldatu da errespetuaren muga. Ongi etorri ikur nauzun eretzogora. Azalduko dizuet, badakizue nik eskolak ematen ditudala. Orain nerabei, hola, iruditu zaie, hoberena dala, nerabe gizonezkoei, hau da mutilei, iruditu zaie oso barregarria dala neskei ema galdu ditzea. Eta kakoa da, zerbait esaten dira zuenean, badatozela beste nagusi batzuk ez dainez. Lasai, nerabeak dituk, hau nerabeen gauzak dituk eta. Benetan, betiko lege zibilego behar dugu, hau da, nerabeak direnez, edo zer gauza esan dezakete, zuek uste duzu normala dala. Mutil batik, neska batik, ema galdu ditzea. Benetan, hori normaltzat hartu behar dugu, baina non geratu geha. Ganbaratik, zano bahal gaude.